Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, aizue ekipo, ziruitze zaizue abesti hau gaurko saio hasteko. Helmut Zakariasen Flying Carpet edo alfombra hegalaria. Ui. Orain bai, utziko diazu hitz egiten? Bai. Bale, eskerrik asko. Ta ze iruditzen zaizue gaurko egunez zer ospatzen dena aipatzen badugu saio hasteko? Ba esan. Apirilaren 16an, hau da, gaur, nazioarteko umeen esklabotzaren aurkako eguna da. Kaixo ekipo, ze iruditzen izen hau saioa hasteko? Iqbal Masih. Iqbal Masih ume pakistandar batzen alfombrak fabrika batean esklabizatuta egontzena eta egin egan nahi izan zuena. Egin? Egin egan nahi izan zuena, egingo dugu. Urkullu naiz? Egan egin nahi zuen. Una pera, una tristeza. Una rabia. Mila 1982an ihes egin zuen alfombra fabrikatik eta iraultza bat hasi zuen bera bezalako umeak askatzeko nahian. 1985ko apirilaren 16an hain justo, 12 urterekin tiro batez hil zuten Iqbal Masih. Horregatik gaur nazioarteko umeen esklabatzaren aurkako eguna ospatzen dugu. Kaixo ekipo, saio hasteko zer iruditzen Iqbal Masiren alfombra hegalari metaforiko hori hartzen badugu, eta gaurko efemeridetan ume libre begirada horrekin barneratzen bagara. Ba oso ona, gaur ume handi pilo bat daude efemerideetan. Ados, baina hasi baino lehen musika aldatu behar dugu. Henry Mancini gaurko egunez, 1924an jaio zen, 4 Oscar irabazi zituen eta inoiz ez zuen galdu ume begirada hori. Adibidez, Pantera Roxa edo elefante txiki baten pausoak musikatu zituenean. Nik errepaso hau Afra Benekin hasi nahi dut. Erresuma Batuko lehenengo emakume idazle profesionala. Afra Ben 1689ko apirilaren 16an hil zen, antzerkigilea eta espia izan zen, eta oso ezagunak dira bere komediak. Gainera, Oronoko edo esklabu erreala obra idatzi zuen, askoren hitzetan lehenengo anti-esklabotza jorratzen zuen eleberria. Beraz, Iqbal Masiren alfombra bera erabiltzen zuen egan egiteko. Eta beste emakume galari batekin jarraituko dugu. Ondo iruditzen bazaizue, Dusty Springfield. Aldatu musika inigo mesedez. Dusty Springfield, 1929an jaio zen, eta 70. hamarkadan lesbianismoa ikustarazteko simboloa bihurtu zen.
Banik baimena ematen badiazue, beste 3 ume handi ekartzen ditut nire alfombra hegalarian. Bat, gaurko egunean orain dela 125 urte jaio zen Tristan Tzara, dadaismo mugimenduaren sortzailea. 2, 1987an hil zen Roland Topor, Arrabal eta Jodorowskyrekin batera Teatro Paniko mugimenduaren sortzailea. Eta 3, 1889an jaio zen ume hegalari handienetako bat. Ez esan gehiago mai, badakit. Zein? Charles Chaplin. Astrina, mintxautrina. Ze esan Charles Chaplini buruz, artista poliedrikoen artean poliedrikoena. Por cierto, gaur bigarren kafean izango dugu gurekin artista poliedrikoa edo poeta poliedrikoa, Ekaitz Goikoetxea. Eta Kontxita Beitieri esker euskal emakume referente gehiago ezagutuko ditugu. Eta gure alfombrarekin egan egingo dugu Nilo ibaia zeharkatzeko Angel Cuerdorekin. Nola esan duzu, Amaia, Nilo edo Nino? Zeba? Nino, orain dela 58 urte hilzelako Nino, bravo! Segizea. Eta gaur alto esan behar dugu ume guztiak izan behar direla libre! Como el sol cuando amanece, yo soy libre, como el mar, libre, como el ave que escapó de su prisión y puede al fin volar, libre, como el viento que recoge mi lamento y mi pesar. Camino sin cesar detrás de la verdad y sabré lo que es al fin la libertad. Bai, da Inino Bravo. Ez ziazu ez duik ni ikusi Madrilgo karaoke baten esaten ¡Vamos todos arriba! Barkatu baino, hau da zure registroa? Bravo! Nire karaoketako fetitxea kantatu dut leku askotan, hasta Mexikon kantatu nuen, eta Txilene bai, Nino Bravo. Valparaísoko karaoke baten Nino Bravo kantatzen. Ume begira da. Karaokean, bale bino, bigarren kafean en un espero bapateko hau. Itzi gabe gatu naiz. Bai. Ni banoa alfombra galeria parkatzea eta zuek hasi saioarekin, Bueno, ongitorri bigarren kafera, edozer gauza gerta daiteken eta edozerk ez ustean harrapa zaitzaken saio ontara apirilak 16 ditu gaur eta ostirala da, ongitorri bada bigarren kafera. Gutago norbaitek alfombra galari hartu eta umeen mundu horretan murgildu barko balu zalantzarik gabe bera behar luke. Ze beste batzuk dagoeneko hortetxu batu badazko. Amaia Resende Giluz, Arratsaldeon! Ui, nola nagoengar. Amaia Resende Giluz, Arratsaldeon! Kaixo. Amaia Resende Giluz, Arratsaldeon! Kaixo. Amaia Resende Giluz, Arratsaldeon! Agur. Urrengo bueltan puntuazioa. Oraindik ez dio buelta eman deskubritzari bere lankidean Nino Bravoren reenkarnazioa beratela, baina Goiuri ez Eizarrandi, Arratsaldeon! Arratsaldeon, ostirala, Nino Bravo, eguzkia, ni ennago Euskal Herrian. Eta honetan nazioarteko txirrindularitzan bilazterketa garrantzitsuari dira lehiatzen, bata Valentziako komunitateko itzulia, baina guk Turkiaraino egin behar dugu, bertan gainera Euskadi Fundazio ari da lehian nazioartean Maion Naranja soinean daramala, eta bertan daukagu bigarren motuan lasterketan gaur 5. etapa, Mai Gorostiaga Pozo aurrera! Arratsaldeon, nire motorrean beti aldapa geisten Valentzia Turkia eta ipatu nahi dete bai Pakistan, zeren Iqbal Masik, alfombra fabrika hoietako umea hildakoa
Iqbala bizikletan zijoala hil zutenean. Zugatik, Iqbal! Eta izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 182 ditu, arratsaldeak 4:10 minutu, apirilak 16, gu lau, bider lau, 16, eta, bueno, horixe, ongitorre guztioi bigarren kafera. Maite duten tartean murgildu behar dugu, eta Mai Gorostiaga Pozok mototik jetxik asko utzi, eta kontatu harko digu zein den bere Maite duta. Bai, justo abesti honekin, aproposa, eta jartzen badidazu beste bideo hori, eske asko maite dut Charles Chaplin. Bere bizitza osoa, familia humila, bere, umea zanean oso gogorra dena, Londresen, oso gazte hasi izan, 12 urtekin bere aita hiltzan, gero Estatu Batuetan juntzan, eta nire ustez referente bat, ez? Hori, poliedrikoena akaso. Así que zugatik maite zaitut Charles Chaplin. Wow, Charlie. Mai, zuk uste duzu Chaplin kafezalia izango zala? Nik uste dut badauka hortik irudiren bat kafe bat hartzen, uste dut Tiempos Modernos pelikulan, Modern Times, agertzen da beste emakume batekin okeraz banago, eta biak kafe bat hartzen edo sonatzeit. Ara? Beida. Ui? Justo, Hauxe! Ze handia. Streamingen ez bazaude kontatuko izuet. Bai, entzun ez duzu entzun. Hortxe bai. Ai. Pekinez bat? Bai. Txakurroiek ere desagertu dira? Bueno, oso gutxik ikusten dira gaur egun. Mai baino kontatuz. Bai, hor agertzen da Chaplin, kafe bat hartzen, bere tazarekin, eta ondoan dauka emakume bat, txakurtxo bat, bigarren kafea, ez dakit, omenaldi polita, ez? Nik uste bere garaian Chaplinek bazekiela, noiz bait, agertuko zala hau bezalako irratsaio bat. Ziur baiet. Mai oso emozionatu etorri gaur, ezta? Bai, apirilak 16, ez dakit. Eta gero, sarrenan aipatu dira Tzara adibidez, dadaista, nahi oso dadaista gustatzen zait, dadaismoa, bai. Hainbeste gauza maite ditut, eske. Geografia berri bat, gure esperoan da. Amaia Resendegilo, zein da zure Maite duta? Nik maite dut goizeko eguzkia. Naiz eta izan, gehien, ez dakit, enau molestatzen, baina kaletik zoaz eta eguzkia atera berri da, eta indartxu jotzen dunean, beti eguzkitako beta horrekoekin ibili berzea, baina maite dut, ematen ditelako energia asko egunari aurre egiteko. Ze eguraldi txarra etxe gustatzen, noiz baita esan izan dut, baina hola bero asko, bero handia barkatu eta eguzkia goizeko eguerdiko 12 ere ez da niretzako atseginena, orduan goizeko eguzki izpi hoiek asko gustatzen zaizkit eta maite ditut. Eta zuko Juri? Nik maite ditut postalak. Irukoa eta barrura! Eta gaur daukagu postal lehiaketaren finala, eta oso urduri nago.
Bai, hori esan diguzu lehen. Bai, oso urduri nago. Eta gaur da, postal lehiaketaren finala, eta oso urduri nago. Eta hemen dauzkat, ikusten ditut postalak, eta oraindik ez dakit nork irabaziko duen, baino... oso urduri nago. Eta arkakusiok maite du udaberriak dituen kolore biziak, bereziki lanetik bueltan lehiatia jetxita izedak hilean ahasten dizula eta zure abestigo gokoenak topera dituzula Iruñerrira sartzen zeanean eta hain den hain berdi ikustea. Bueno. Poeta. Eta Jon Lizek maite du improvisazioa eta gaur bigarren kroketa saioa estrenatzen da. Hori zara, kompetentzia? Zer da bigarren kroketa? Ilargik maite du postal lehiaketak dakarren urduritasuna. Beno gaude horrekin urduri, bai. Manetako eganean, irteteko garaian. Nik maite dut utxunea, Nola? minimalismoa, espazioa, mutur pixkat izatea, eta esatea, zein da zure maite duta, Ez daukat. gaurkoa isiltasuna da. Eta gozatu beharko duzu. Hirukoa! Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Egia esaten nahi baduzu epilloan oskan buruan, baina pentsatu dut denboraz justu xamarga biltzala eta Nick Fuchsa zetorrela, eta Nick Fuchsari heldu argeniola behar bezala. Osea, hoi da hoi, gezurtia. Nick Fuchs! Jarri altuan hau. Ezagutzen duzu abesti hau, Rametep Kant. Niko ez? Ez duzu ezagutzen piramideren sekretua pelikula, Sherlock Holmes gazte nerabe danean, eta... Ba, ez ikusi. 12 urte. Okerketa lanean ibili naiz, eta ikerrez banago 12 urte magikoak dira. 12 urte ditu Sherlock Holmesek piramide sekretua pelikulan. 12 urterekin hil zuten Iqbal Masih bizikletan zijoala. 12 urterekin Charles Chaplinek galdu zuen bere aita. 12 urterekin Jesukristo galdu zen Jerusalemen eta tenpluan agertu zen. Republika Dominikanan huevedozez oso ezagunak dira. Txikitan neska bezala kontsideratuta 12 urterekin hueboak edo barrabilak desarrollatzen dituzte. Eta gizona bihurtzen dira XY kromosomak dituztelako. Hortik dator izena huevedotze. 12 urterekin aterantzen zaizkielako. 12 urterekin ere Miguel Angelek margotu zuen bere lehenengo erretratua, gizon eserita, orain dela gutxi aurkituta edo argitu dute beraiena dela. 12 urte pasa dira beste Miguel bat, kasu honetan Michael Jackson hil zenetik. Eta Michael Jackson 12 urterekin hasi zen bera bakarrik abesten, Jackson 5 utzita. Eta orain dela 12 urte hain justu, Estatu Batuetako Field Museuman konturatu ziren hango momia batek Michael Jacksonen aurpegia zuela. Izugarria! Beraz, 12 urteko zikloak magikoak dira. Eta errepikatzen dira behin eta berriro. Bestela nola esplikatu hau. Suez kanalean gertatutako barrikada erraldoi hori ez da kasualitatea izan. Beraz, kontuz esaten edo egiten duzunarekin. Rametep sekta bizirik dago eta. Eta egia ala gezurra. Begien artean, sudurra! Kontaka, kontaka, tiu. Kontaka, beti gezurrak esate. Gatzetu inor sinisten. Beti gezurrak esate. Gatzetu inor sinisten. Kontaka, kontaka, tiu. Kontaka,
Kontakataka, kontakizuna kontatzen. Kontakataka, kontakatilu. Kontakataka, ez dakizunak asmatzen zen. Kontakataka, kontakatilu. Kontakataka, beti gezurrak esate. Jatzetu inor sinisten. Beti gezurrak esate. Jatzetu inor sinisten. Bizkarretik ematen du la bankada. Kala, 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 kalizkarradakan. Beti zaude ondoko otzkalakan. Kala, kalakan, kala, kalakan. Beti ondoko otzkalakan. Kala, kalakan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta gu juri nora goaz? Egiptora. Egiptora goaz? Bai, Egiptora goaz. Nola, bapatean? Bapatean. Bai. Girotuko dugu bidaia? Bale, jarriko dugu hola musika pixka bat, hola sentitzeko Egipton gego dela. Olako xoxe? A ber. Egipton ere WhatsAppa daukate? Bazeukaten jez. Eta zergatik goz Egiptora go juri? Bagoaz Egiptora, zeren eta duela egun batzuk, Egiptoarrek beren herrialdeko agintari hoien desfile bat ikusi ahal izan zuten. Desfilean, urrezko desfilea deiturikoan, 22 momia, 18 errege eta 4 erregina, Egiptoko museotik 5 kilometroko distantziara eraman zituzten, beraien atxeden leku berrira. Esan bezala, faraoien urrezko desfilea deitu zioten. Eta altxor nazionalek merezi duten segurtasun neurri zorrotzekin, momiak Egiptoko zibilizazioaren museo nazional berrira eraman zituzten. Mundu osoan telebista eta internet bidez transmititutako ekitaldi publiko handia izan zen. 200 katetik gorak bota zuten beraien telebistetan desfilea. Bertan momiek Kairoko kaleak zeharkatu zituzten urre kolorezko sarkofago berezietan. Temperatura kontrolatuan, ibilgailu militar blindatu eta apainduetan, banda militar eta orkesta sinfoniko batekin. Eta atzetik eta aurretik zaldi gainean aktoreak, garai bateko Egiptoko modarekin jantzita. Horrela, 5 kilometroko bidea egin zuten museo batetik bestera, eta guztira 3 orduko ikuskizuna izan zen. Erregaldien ordena kronologikoan garraiatu zituzten momiak. 17. dinastiako agintarien gantik, Senkenre eta bigarrena, Kristoborreko 12. mendean nagusi izan zen Ramses 9. eraino. Ekitaldiaren erakargarritasun nagusitako bat Ramses bigarrena errege izan zen. Erresuma berriko faraoi ospetsuena. 60 urtez baino gehiagoz gobernatu zuena, eta ezagutzen den lehen bakeituna sinatzagatik gogoratzen dena. Baina bazen beste bat oso ezaguna baita, Hatshepsut erregina izan zen. Ama nobleen artean garrantzitsuena. Bera agintari bihurtu zen, naiz eta bere garaian emakumeak faraoiak izatea etzen bat heroikoa. Desfile honetan aurkezle ugari egon ziren. Bakoitzak zati bat azaltzen zuen. Eta izenak esango ditut. Mona Zaki, Jensadri, Nardin Farash, Aya Algariani eta Jasmin Zaki. Izenak esaten ditut maite mindu egin naizelako. Emakume hauek, wow. Zelako aurkezpena eta ze arropak. Dena jantzi zian, noski arropa modernoekin eta soinekoekin eta horrelakoak, baino soinekoek keinu egiten zioten garai bateko Egiptori, batzuk urrezko lepokoekin, bestek soineko luzeak, egoak ziruditen, beste batzuek sugeak zituzen marraztuta besoetan, izugarria. Eta musika. Giro bikaina sortu zuten musikarekin. Entzuten ari garena adibidez. Hesham Nazi Egiptoarrak sortu zuen musika ekitaldirako, eta Egiptoko United Philharmonic Orkestra taldeak jo zuen.
eta Nader Abbasi maisuak zuzendu zuen emanaldia. Bertan, adibidez, Amira Selim, soprano egiptoarrak, A Reverence for Isis izeneko kanta bat abestu zuen. Antzinako Egiptoar hizkuntzan. Sekulako lana. Eta abestiko hitzak Luxorreko Deir el Shelwit tenpluko hormetan egindako inskripzioetatik hartu zituzten. Sekulako ikuskizuna izan zen, eta ikusteko aukera balin baduzue, begiratu irudiak jarri edo urrezko desfilea edo Golden Parade, Kairo, eta azalduko zaizkizue ze benetan eromena. Nei gehiena gustatu zitzaitena egian, ez dakit oso zaila da aukeratzea, baina momiak garraiatzeko erabizi zituzten sarkofago mobilak. Aita santua jutean bezala beak badauka papamobila, hauek sarkofago mobila zeukaten, eta sekulako ederrak zian denak urrezkoak, pasada bat benetan. Eta ikustekoa da, beraz. Ikusteko aukera balin badukazue, zalantzai gabe, begidatu ze pasada bat. Bida, ikusten ari gara estromin bitarten adibidez, hemen daukagu bat, jun egin da? Bai, hori da. Hor dago. Bai, urrezkoak eta hor barrun momiak daude. 22 momia. Museo batetik bestera eramateko, ez dituzte atera paseatzeko, baina eraman behar zituzten museo berrira eta sekulako ikuskizuna benetan bilatu eta ikusi, zenik hemen ez dut ikusi ez telebistan edo ez aldizkarietan, beraz bilatu. Eta jak Egipton gauden, akaso bidaiatu ere Anbarren egingo dugu. Bai. Angel Cuerdo, arratsaldean. Arratsaldean, bai. Izan ere, nire gaurko maite duta da antigualeko zibilizazioak eta antigualeko zibilizazioen artean, jende askoren artean norabait pizten balin badu, norabaiteko maitasuna da Egiptoko kultura, bai? Eta, jende askok ikusiko zuen, ez da, desfile izugarri hori, eta jende askoren artean egongo da oraindiken, ea konfinamentoa bukatzen zaigun, eta badugun aukera, ez bakarrik, museo berri berezi hori ezagutzeko, eta Nilo ibaian murgiltzekoa eta Egiptoko kultura zarra ezagutzekoa. Eta, gaurko nire proposamen hoxe izango da. Akizu nahi ze pasa zitzaiten txikitan, nik txikitan esaten nun egiptolaria izan nahi nula. Egiptolaria, eta azte zanen, eta zuk lana, eta ze izan nahi dezu, ume txiki galdetzen zaien bezala, eta nik egiptolaria, eta norbaitek esan ziten, hiri bakizu, egiptolaria izateko historia ikasi behar dezula. Eta historia, ez dakit, gradua dela historia, eta historia, denetarik ikasi behar dezula, ez Egipto bakarrik, ezin dezu, ez dago unibertsitatean Egiptoko historia gradua, eta nola? Nei faraoiak bakarrik interesatzen zaizkit, dena ikasi behar dut? Baina ez den nahi. Baina gero kontua da, egiptologia, petxatzen dugu ez da, orain dela milaka urteko kulturari, zerbait hila dela, eta ordea etengabe, gure, berrietan ikusten dugu, nola zerbait berria aurkitu duten. Oraintxe bertan ez da, aurkitu dute, garai bateko Luxor, izan zikekena. Bai? Eta, urteroko kanpainetan ez da, azaltzeizkigu, erregen baiaratikan, edo, Sakara piramideen ingurunetikan, zenbat aurkikuntza berri egiten ari diren. Orduan da benetan, historia, baina historia etengabe idazten ari den historia bat. Edo berrinterpretatzen dute aurkitetuko zerbait ere, ez da geldirik inoiz, beti... Bai, eta beti informazio berria, eta beti zer egin dute zuten. Ezken finen, dalako benetan izugarria, eta niretzako, nire daukatan esperientzi berezinetako bat da, eundakar gazkitan ikusi ditugula, Keops, Kefren, Mikerinoseko piramideak, baina bertara gerturatzen zaren, eta hau, orain dela 1000 urte egin zuten. Eta benetan da momentu magikoa. Orain aurkitu dutena pasada bada, Luxorreko hiri galdua. Hiri bat, nik galtzen ditut gauzak, baina hiri bat? Arearen azpian.
Bida, nik aipatuko ditut nolabait bi modu desberdin, ziaro desberdinak Egipto ezagutzeko, bai? Lehenengoa izango zen, nire honek egiten dituen banakako bidai hoietan, detxu ez da jogun, Egipto murgiltzeko modu berezi bat, bai, bere gora berakin, oik ere aipatuko ditugu batez ere berakoak ere bai, eta bestagian klasikoa. Baina aipatu beharra daukat, klasiko hori, dala, nire seme alabentzat, oroimenean duten momenturik magikoenetako bat. Wow. Eta, bertara jun ginen, justu, alaba jaiotze hartzeola. Eta alabak esaten du, nola, ni gabe juntzinetela Egiptora, ni jun beharra daukat, egin behar dugu antolatu nesken bidei bat Egiptora joateko. Eta ala da. Bai, orduan, hasiko gea agian modu klasikoarekin, ez da? Modu klasiko izango litzateke, nola bai, pakete antolatu bat, bai, hegazkina hartu, eta hortxe elkairon. Bai, konturatu gabe, hegaldi nahiko motza, elkairon lugartzen dezu, eta bapatean elkairo hiriaren eromena. Bai? Lehenengo bidaien egin nuenean, topatu nintzen Australiar batekin, eta beak egitezun aluzinatua da. Nola da posible Australia osoko biztanlego guztia hiri bakar batean pilatu egotea da. 20 milioi pertsonako hiri bat. Kaos hutsa. Eromena. Baina eromen horren barruan bizitasuna, etengabe, bai? Hortzen hasten dira, oiko arabiar merkatuetako giro, iskanbilak, usaimenak eta bar, eta gero modu berean, tarteka, bertako mezkitak, zokoak, bertan zaude, eta lehenengo biztan oski izango da, elkairoren kanpokalden dauzkezun, gizeko piramideak. Lehen aipatu dut. Gerturatzen ari zehala, poliki, antxiko zen diozu, lehenengo, Keopseko piramidea galdoia. Kefren, Mikerinos, bertako zirrinboio guzti hori, hango, jendearen eskaintzan, aldezu hauik ezagutu bestean sartu rengoa, eta benetan, aukeradunak, nire gomendioa bai da, ez dakit, baino behintzat, piramidetako baten barruan sartzea. Gure kasun, gu junginen, bisemea bat txiki, nire ama, aita, eta sartu ginen Mikerinosen, baina txikiena izan da ere, han murgiltzen zea, eta da atmosfera berezia, milaka urtako historioa hementxe murgilduak. Orduan, lehenengo bisitalditxo horren ondoren, zein daurrengo pausoa, Nilo ibaian murgiltzea. Orduan, hor gora eta bera hor txibiliko dira, bi aukera. Edo falukan joatea, dala, txalupa, belauntzi tradizionala, edo gaur egungo ferri haundi hauetako batean eroso, eta bai bata edo bai bestea, aukera izan da noski nire gomendioa falukan joatea, eta erosotasun geixo bilatzen dunak, noski, olako ferri haundi batean. Jungo zara, edo ibaian gora, edo ibaian bera, ibaiaren ertzak ezagutzen. Zein izaten da bidai zati klasikoena, normalera egiten da, edo Luxorretikan, asoan erabitarte, ibaian gora eginda, edo ibaian bera, gauza bera, asoanetikan, Luxorrera. Orduan, normalean, bai batan edo bestean, abia puntua, beti hiri klasiko batean. Luxorretik abiatuko gea, behin bertan zaudela, ipatu dugu, oraintxe bertan aurkitu dute garai bateko Luxor hori. Baina Luxorre dituen, punturik, potentenak izan duteken, patetikan, Tebas irizarra, eta bertako templuak, eta gero noski errege eta erreginen baiara. Eta oso kuriosoa da, jende asko galdetzen daizu, baina nolatan, ez da? Hau da, berez, antigualean, orain dela 3000 urte, hortxe lurperatzen bali mazituzten faraoiak, alako makropiramidetan, zergatik ondoren pasaziren erregen baiara batean? Zer dauke erregen baiara horrek bereztasun bezala? Eta oso kurioso da, izan ere, erregen baiara hori dago mendizurri baten magalean, eta mendi horren forma da, nolakoa? Piramide batena. Orduan, ezin piramide handiagoa egin. Eta piramide natural horren barnealdean lurperatu zituzten ondorengo benaunalditako errege, faraoi eta faraoiak, Orduan, erregen baiarako eta erreginen baiarako tempule mistarekin batea, hor dago, zuk aipatu duzu, ez da, Hatshepsut. Zen berezia, ez da, Hatshepsut. Hatshepsuteko, templua da denetan bereziena.
hau da, askotan aipatzen dugu, ez da, Egipto beti badirudi, ez da, faraoi gizonezkoen lurraldea, ba, faraoi importanteenetako eta Ramsesekin bate izan zen erregina bat, Hatshepsut. Bai? Eta bere gobernuaren menpean izan zien, nolabait, Egiptok izan zuen berriro ere, bolaldi potente bat, nun erakutsi zuen berriro ere, Egipto zuen boterea. Bueno, behin erregen baiara utzita, berriro ere murgilduko gea Nilo ibaian, eta Nilo ibaia dauke, hortxe bazoaz, bai, ibai ertza alde batean, bestan ibai ertza, jungo zaba bertako tenpluak tarteka marteka ikusten, bertako bizimodua, arrantzaleak, falukak, bai, nola bertan, azkenen badakigu, ez da, Nilo ibaiaren nolabaiteko altxorra, da, ibaiaren ertzean sortzen dien nekazalguneak, bai, Afrika erdialdetikan, bertako, monzoi garaietan urak ekartzen duen, limorren esker, egiten dira, poliki-poliki, ibai ertzak egiten dira lokaztu horren ondorioz, egiten dira lurroiek aberastu, eta hango lurren emankortasuna da, nolabait, Egiptoko kulturaren altxorra edo sekretua. Bueno, ibaian gora bagoazela, jungo gea, bai, tenplu ezberdinak nik adoiez oso gogoan dut Sobeken tenplua. Bai, Sobek zan, azkenen badakigu ez da, bertako errege bakoitza bazuela animaliren batekin erlazioa, Sobek da kokodrilo jainkoa. Bai, eta hor txikusten dezu, tenpluaren sarreran, kokodriloaren irudiaz, bertako jainkoak, behin Sobekeko tenplua utzita, bai, iritsiko gineke Asuanera. Eta Asuan, badakigu, ez da, bertan eraiki zuten, Makro presa hau, bertan dago nolabait antigualeko Egiptoko mugetako bat, handiken aurrera Nubiar lurraldea sortzen zen, hau da, Egipto beltza esango genukena, bai, eta noski, Egiptziarrek, izan zuten bereien botere eta bereien eragina Nubiar lurraldean, baina beti badago hor nolabaiteko muga bat, ez da? Zer dan Egipziar, Arabiara, Egipziar beltza, batean eta bestean arteko desberdintasuna. Eta azken etapa izango genukena izango zake, ja, Nubiar lurraldean, behin Asuaneko presaren mugan, izango zake ja, antxe, atako zait, justo Egiptoko mugan, Ramses bigarrenak ereikitako, nire burua. Bai? Abu Simbel. Barkatu. Bai? Abu Simbel. Eta hori da nolabaiteko ja, gure bidei, poetiko horren amaiera, Abu Simbeleko tenpluak. Eta izan zen, nire familiarekin egin nuen bidaia, bai? Baina hori baino lehenago egin nuen, nire aparteko bidei berezia, bere gora berak izan zituna. Bidaia hau egin baino lehen, nire idea zen Nilo ibaia jistea. Bai? Eta, esan nuen, Nilo ibaia jitsi nahi baldin badet, eta ez modu klasikoan, nola egin izango nuke? Bueno, saiatuko naiz gameluz egiten Abu Simbeletikan Asuanera. Pirauaz geisten Asuanetikan Luxorrera, eta bizikletaz Luxorretikan Alexandriara bitarte. Bai? Alaxe. Neroni iritsi nintzen Asuanera, errosen joen bertako arropak, eta nik ohikoa nuen moduan, bertako, Arabiar arropakin, gerturatu nintzen Abu Simbelea. Antxasi nintzen negoziatzen bertako gameluzale batzukin, eta zen aizue. Nahi dut hemendik Asuanera gameluz joan. Aurpegiak. Bai. Arazoa, ezu. Baina zu badakizu, justo orduntxe, egon barri zeuden, ez da, atentatu pare bat, nun turista kanpotarrak hiltzituzten, imposible. Hau dago, mugaue daude ziaro kontrolatuta, jun beharra dago konboi militar batean, ezin zaitugu lagundu zeharkaldi hori egiten gameluz. Bai? Bueno, Angel Buru gorra, bueltatzen da berriro Asuanea, Neronek eraman nuen piraua, eta orduan, orain ez nago bereien baitan, beraz nik nire piraua hartu, piraua desmontablea zan, antxe Asuanen bertan montatu nuen nire piraua txoa, eta antxe abiatu nintzen nire pirauarekin. Antxe aipatu dugu, ferriak, falukak, eta Neroni, nire turbante txoarekin, ibaia jisten. Iristen naiz lehenengo tenpluaraino, etortzen da polizia eta izu. Zeiken nahiaiz hemen atentatuk egoten ari dira, eta zu lasai pirauan jisten.
nere guraso kezkatuta. Angel, Pentsa. atentatua daude bertan, bai? Zu turista kanpotar bat zeaz, bali matzak kontuatu, bai? Eta pirauan inorren babesi gabe eta alako toki bakartitan, bueno, ze pasazan? Eo ze gauza. Nik esan nezu, baina hau ez da alda herrialde aske bat nun zure kabuz bidaitu zaitezken. Bai. Deiketak egin zituzten bata bestea, eta jarri zidaten eskolta militar bat, Ai, ama. Neroni pirauaz Nilo ibaia jisten, eta atzean barku bat eskolta militar batekin. Hor esan zuen, kanpotar, ero honi ez diogu bere ilusioak kendu behar, ez dugu nahi berari ezer pasatzea, Ze ona. bueno, ze ona, Ja, hori esan ze behar nuen. astuna. Claro, zu baduzu buruan zure askatasun bakarrabe eta epika horretan, ez? Bakarrik joatea eta atzean. Eta atzean Militarra. txalupa oso bat Bai, militarrez bai, josita. Eta ez animatzen zehazki. Bai, Ez bai, azperra baina- inda, karo, imaginatu txalu, barku hori pirauaren erritmoan. Bueno, balaxe, egun ajun, egun etorri, karo, bani juten itzen ibai ertzea, eta txalupa militarrakin antxen ere zai. Ni iristen itzen lo egin behar nuen tokira, eta antxe jartzen ziren, militar pare bat, niri eskolta egiten nire kanpindendaren ondoan. Orduan, nire bidai romantiko eta bakarti hori bihurtu zen, bastekit, egunez egun eskoltaz jositako bidei batean. Esperientzi berezia, bai? Azkenen iritsi nintzen Luxorrea, agurtu nuen eskolta, eta zen, bueno, orduan, hemendiken aurrera jarraitu dezaket, bai, Luxor, hiri segurua da, ja askezea. Oso ondo. Antxe bertan, bildu nuen ere piraua, erosi nuen bizikleta bat, eta abiatu nintzen ere bizikletarekin. Ze ondo. Ju nintzen erregen baiarara, baninduan Nilo ibaia jarraituz, Elkairorako bidean, iristen naiz lehenengo, bai, hiriaren irterara, pum, polizi kontora. Epa. Bai, eta esatzen zaten, aizu, eta zunua zoaz. Ez, ni bani joan ere bizikletarekin Elkairorako bidean. Txun. Ez zindezu jun, hau, bai, ez da toki segurua, ezin dezu aurrera jarraitu. Tazok, bai, badakit historia. Bai, zer egin zidaten? Eskolta militarra. Alaxe iritsi nintzen berriro eskoltarekin Elkairoraino. Elkairon ja berriro ere bertan utzi ninduten, eta azkenean posible izan nuen nire bideia Alexandrian bukatu, bai, Mediterraneo itxasua ikusiz, eta ja modu aske batean. Bai? Orduan izatzen beretan bidai berezi bat, bai? Beraiek, beldurra, turista bat izerbe pasatzekoa, eta Neroni, ezin bidai seguruago bat egiten etengabe eskoltarekin. Agatha Christie zeukan Asesinato en el Nilo. Muerte en el Nilo. Muerte en el Nilo, ez? Edo baita ere pelikula Humphrey Bogart eta Lauren Afrikan erregina, txalupana, baina hirugarren partea trilogia da Angel Cuerdon Aventura eskoltarekin Nilo beia jisten. Eski. Zei ban normala pasatzen tiponi. Ez. Bueno, haize, baina hain montan ez ziren arazoak izan. Guztiz kontrakoa, ezin seguruago. Ezin seguruago. Egia da, Ezin zitzaion ezer gertatu. bueno, antxunamirik ez zegoelako. Bestela, harzin Lagunak egin zen dituen? Bai, militarrekin oso gustora, kontu-kontari, beraiek asperra eginda, nik erabiar pixkat ikasi nun, bereiekin, ez da, Xokran, Ana Riadiat Mudarriz, ni matematika irakaslea naiz, eta, bueno, eten gabe kontu gira. Nik ulerdio nire herria amunarriz, bola. Eta gizan izan zen esperientzi berezi bat, politxa, harremana, orokorrean, ez da, izaten da, bertako nekazari eta beltzainekin, bain gontan izan zen batez ere, bertako militarrekin. Karo, desberdintasun pixkat. Bai, egizan, bai bat eta bai bestea, ziaro bidai desberdinak, Nilo ibaia eta bertako kulturak ezagutzen. Nik uste beste gauza bat pasazala, Esan ziotela, Angeli, behar juntzaren gamelua erostea. Ez ezin da, honengatik eta besteengatik, benetan pentsatzen zuten azan, tipo hau Jordanian ibili izan zaldi batekin, eta zaldi gaixoak, segulakoak pasazitun. Zaldi gaixoa, ia lurrak irentzi zuen. Ez diogu gamelu bat utziko honi. Nik eskoltarekin teoria daukate bai, esan zuten piragua jetxiko dela, eta beraiek esan zuten, nik ez galtzen hau. Nik ez dut galdu nahi. Hau ikusi beharra dago, eskoltatzea, hau ikusi beharra dago. Bizikletan ez dakino, hau ikusi behar da ere. Pena etzegoelan katalan bat esateko eskoltin. Bale, agur, bueno.
Bazoaz noa, Egiptora? Ez Kataluniara barkamena eskatzera txisteratik. Bueno, baina Angel Cuerdo behintzat etxera honik iritsi zen. Honik, seguru, eta sekulako esperientziarekin. Eta egia da, ez da, modu bat edo bestea, Egipto merezi du, eta, bueno, gure gomendioa, ez da, aukera duenari bintzat, hasi dadila, planeatzen egunen baten noizbait bertajuteko bidaia. Zein bidia. Esango nuke. Angel Cuerdo, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Datorren arte. Datorren artean, beste bidei bat. Aio. Agur. Arratsaleko 4:45 minutu segituan postal lehiaketaren final handia dagoeneko bakoitze gure puntuazioak egin ditugu, baina orain hauek elkartu eta garaian orden esatea eta ikustea falta zaigu. Gelditu makinak. Neoliberalismoak hala sinestarazi nahi badigu ere, norbanakoa independiente eta buru aski haute. Bakarrik ez lagunekin bai. Elkarrekintzatik bestelako balioak arlatz dituen bizi eredu baten alde ari dira olatukopen. Hain zuzen ere, ekonomia sozial eraldatzailea jarriko digute mai gainean Enara Iruretagoienak eta Andoni Mikelarena. Aldaketa globalak azterketa lokala ere merezi du. Naturzientzien 4. topaketetan ez dute nahi klima larrialdiaren gaineko mezuek tokiko ingurumen arazoak estali ditzaten. Topaketen gainean, berriketan izan da Maialen Kortabarria Aitor Salaberriarekin. Gomendioen tartean, Danele Sarri Ugarteren apalategiari adi-adi egongo gara. Hautsak arrotuz dator, gelditu makinaken 13. saioa. Jada antzun gai duzue, gelditu makinakeko azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Honekin abiatu genuen gure bigarren kafeko postal lehiaketa eta jaso ditugu postal batzuk eta euren artean aukerak eta egiteko ordua ere iritsi zaigun, naiz eta batzuk zuen saria jasoko duzuen edo ez ikusi beharrean beste saio alternatibo eta kontraprogramaziozkoa egiten ari zareten. Bigarren kroketa deituriko saio bat ari dira egiten Twitchen orain. Oso itxusia dau. Boa. Hau montajea. Hau high Twitch da. Vale, nik zalantza badaukat. Zerbait egin behar dugu guk meta zuzeneko hori hobeto gerta dadin? Edo guk gurera jarraituko dugu ez duzu ezer behar? Ez, guk lehiaketarekin jarraitu behar dugu. Ni oso urduri nago. Beno, kontatuko dizugu nola egin dugun lehiaketa balorazio sistema. 3 irizpide izan ditugu postal bakoitza baloratzerako orduan. Estetika, testua eta originaltasuna. 3 horiek.
Eta gero, zegin dugu, bakoitzak gure txarteltxoan 3 garaile markatu definitu, alegia, gure 3 baloratuenak, gure 3 puntuatuenak. Dagoeneko hori egin dugu gauza gehiagiz duzatzearren irratian, baina egingo duguna orain da bakoitzak esan zein den gure garailea 2. sailkatua eta 3. sailkatua, eta horri emango dizkiogu 3, 2 eta puntu bana. Bakoitzaren 3, 2 eta puntu banarekin sortuko dugu garailea. Alegia, 4 irabazle berdina bagenu, 3, 3, 3 eta 3, 12 puntu izango lituzke postal bozkatuenak. Beraz, lehenengo alako baetze bat egin dugu, bakoitzak 3 aukeratu eta 3 hoieke emanga, eta gero publikatuko ditugu norberaren bakoitzaren puntuazio guztiak. Hementxe tatxoiak eta gure zalantzak eta gure goraberak eta guzti. Eta ez da tongo izango, Arkakuso. 12 points go to... Gehiago naiz maite mintzen. Beno, hasiko gara. Postalak erakutsi beharko ditugu, goiur nola ingo dugu. Bai. A ber, nola ingo deu. Ai, ez dakit nola ingo deun. Ez dakit nola ingo deun. A ber. Jungo naiz erakusten? Bai, venga, lehenengo postala baloratu duguna, hortxe daukagu glosariotxo bat, ez? Bale, ordenean orduan. Bai, ordenean ingo du, venga. Lehenengoa, hementxe. Ez, ze ikusi dituzte gure txarteletan... Bueno, berdin dio. Bale. Lehenengo postala. Hemen, Iruñatik. Hortxe, Iruña ikus daiteke San Ferminetan, ikurriña handi bat, Espainiako bandera ez daina handi ikusten, da orduan nahiko ondo. Hoi da, Iruñetik eta maite dutak ditu atzean. Badakizu, esan dugun bezala, testua ere baloratzen genuela, eta hemen Arkakusok jarri zizkigun maite dut ugari. Adibidez, ero moduan dantzatzea, edo espero ez duzunean gertatzen diren gauzak. Horrelako maite dutak jarri dizkigu. Hau izan da lehenengoa. Bigarrena hau erakutsi genuen, baino Markok behia CCC karikaturak bidali zizkigun marrazkiak, eta hau ere, ikustekoa. Atzetik ez dauka testurik, baina hemen dago idatzita, dia gure aurpegiak, gure izenak, eta naiz irratia, bigarren kafeat, Twitchlarien izenak ere badaude, oso eder. Gauza, ni hemen musika bile eta, karo, postalak jarri eta postal, eta agertzen zaizkien aukera gehienak ez didate balio. Baina aurkitu talde bat, karte postale. Hirugarrena, hau uste dut ez dugula inoiz erakutsi? Ez. Eta begira... Txakurrena. Txakurru mordoa daude. Pila bat. Kolaz bat, txakurra askorekin eta jarri digute. Kaixo Magis, esan didate txakurrak ongietorriak direla bigarren kajearen estudioan. Beraz, hementxe dituzue txakurren argazkiak. Horrek puntu asko emango dizkit, ezta? Muxukori gabeko muxu asko zuentzat. Ainara. Zer? Super gaizki entzute zait? Ez. Bueno. Gainontzeko gondo entzuten zaitugu. Bale. Bani naiz. Hemen txakurrena. Jarraituko dut erakusten? Bai. Ez que super fuertea da urrengoa. Nondik bidali diguten? Nondik? Australiatik. Wow. Bai, hola iritsi dako txaua. Bai. Bai, esango nun. Karo, pentsatzen dut Australiatik, ez dakit. Zeinena zen? Jokin izena du. Jokin urrengoan, agian sobretxo batean sartu. Jokin etzen zure etxetik horrela atera, ez da? Osa, etzegoen ja horrela zure etxean zegoenean. Zuk ondo bidali duzu eta gure gana gaizki iritsi da. Baina, bueno, Jokinek dio duela 2 urte etorri eta orain bueltatu ezinik da bien euskaldun baten partetik goraintziak Australiatik. Gora... Nik ere ez dut kaferik hartzen. Horrek agian nire puntuazioan... Gora egin dutan erean bera. A ber, bosgarrena da oinez? Bosgarrena da, Gasteiztik, martxoaren 8an... Hoi oso goiz iritsi zen? Bai, lehenengotarikoa. Nereak, abildua nepekasek, abizenek ezakigu, bidali zigun, hause berak egindakoa kafea eta akuarelak gustatzen zaizkio, eta kafe eta akuarelekin egin zuen marrazkitxo politau. Seigarrena. Akuarelekin baita ere, baino ez berak eginda, hau erositakoa, horrek ere puntuazioan eragina du. Portotik bidali digu Laurak. Bida ze polita.
Eta ez da gitze gertatzen den Portugalen. Ja, Portugalekin. Oso postaleroa da Portugal, egia da. Bai, egia da. Estampa asko ematen dituela, Bai. irudi asko dituela oso Egia. postaletarako. Eta hau da oso berezia. Bai, adibidez, netzako horrek bazuen zerbait berezia estetikoki, baina originaltasunean indit pixkat bera. Zegia da, kortxozkoa dela, baina dela Portugalgo, Lisboako tranbia tipikoa. Eta pixkat hor atzein dit. Ba, ni postal horretan justo, baloratuet asko zigilua. Atzeko parte dago zigilu bat eskusendakoa, eta eruditzen zait super kurioso. Bigarren kafea jartzen Egia da. du. Kafe goxoa goxatzen duzu arratsaldero, umore azkar, ona eta nahiko ero. Entzule eta streamer finak dituzue, zerbaitegatik ez dira aspertu honezkero, bi musu bero, Josune. Guazurrenaren bila, zenbarrena, zazpigarrena? Zazpigarrena da, 8garrena barkatu, Axuri beltzarena, Aha. itxaron genuen, Ja, iristen zen, edatzen iristen, zeberak bagenekin bidalizuela, baino, kosta zaio, baino hemen daukago. Eta hemen dago itxasargia, Santa Clara irla, barkutxoak eta farorantz jartzen du, Virginia Woolf, eta asko gustatu zaigu. Baino, ez da Donostiar bakarra, hemen Donosti, Hemen daukagu, Jon Lizek bidalitako Donostiko postala eta atzean abanera du, naiz eta Inigo etzen atragitu kantzatera, edo kantatu zenuen? Ui, la hostia. Kantatu zenuen? Ui, la hostia. Maitenakin. Mai, egin pi mesedez. Hau Donostia, Mai, hau Donostia. egin pi mesedez. Ai la hostia. Pentsatzen nun irakurri egin zen notela. Ez, nik irakurri nun Barkatu, zumene hongo zinen ba. Bai, maitenakin batera bestu zenun. Ni ere hemen non. Kantatu zuen dio Jon Lizek. Hori historikoa da, Hombre, zai izan zen kuadratzea. Bertso originala benetan, Bai, horre nik baloratu dut originaltasuna. Baita testua ere, estetikan pixkat bera, eta bai. Eta horrengoa, Patxik, Italiatik. Wow. Haunek ilusio berezia egin dit. Ui, da, Goiuriren favoritoa. Eske barkatu, baino irakurriko dizuet? Irakurri. Honela hasten da, Federico! Ma cosa fai? Vi invito a prendere il secondo caffè a Firenze. Gonbidatzen gaitula Florentziara bigarren kafea hartzera. Batzuetan Hernanitik, bestetan Italiatik, baina beti bigarren kafea entzuten, un batxino. Ze polita. A ber, noski gustatu zaitela, harkatu. Federico. Gora Federico, cosa fai Federico. Oso polita. Eta katu badago. Hori izan 10garrena. Hori izan 10garrena, eta hemen dago 11garrena. Hau ere erakutsi genuen. Azkena iritsi zanez. Ilargi Arkakuso eta Ibila hemen beraiek etorri zen bigarren kafeko estudiora eta kanpoan argazki bat atera zuten eta argazkiarekin postala sortu dute eta hementxe infernuko axeriek bidali digute. Eta ez gintu zen agurtu. Hori da. Ze ikusten dugu argazkian ikusten da bigarren kafeko ateak itxita daudela, baina ze ordu zen hau? Edo segun. Etxeratzea egindua pasata? Egun argiz da, ez? Ez, berdina esanian, baina etxean sinestxe. Ez egun argiz. A ber. Zu, fijatu supermerkatuaren argian. Bueno, supermerkatu. Eta gilbanik, ze mobil puska dokaten, o ze flash puska, o... Eta, gero, badaukagu, a ber, hemen arraroetan arraroena. Orain dela aste batzuk, bigarren kafea astelen batez ikusten ari bazinaten, agian ikusiko zenuten, gizon bat, mutil bat, etorri zela, eta boltsa bat bota zigula, hemen, ate ondora. Eta boltsan, gutun bat genuela, eta gutunarekin batera gaietak eta katilloak, eta katilloetan bigarren kafea jartzezun, eta pitxer bate bai, eta hor bigarren kafea. Eta hau da, Axuri Beltzak eta Jon Lizek elkarlanean
indakoa, galdetzen dute entzulek, bota edo utzi? Jon Lizek dio utzi, baino bota izan zen, sekulako susto hartu genuen. Izan zen utzi ansidadeekin da, orduan erdi bota erdi utzi, ze korrikaldi martzun, eta egazio laktikoa disparatu zitzaion. Hoi da, baino, beraiek diote hemen, postal bat ez den arren, postal txapelketarako puntuak emango dizkigulakoan bidaltzen dizuego. Honi nola ditzen zaio? Adulterazioa. Eskupekoa. Bipareta txokora. Bueno, berabaki dugu hau lehiaketatik kanpo, ustea, bere kabuz. Axuri Beltzak eta Jon Lizek bidali dutelako. Zinema jaialitan bezala, lehiaketetik kanpoko proiekzio, ez? Eta lehiaketatik kanpo geratu da? Eske, a ber... Mai Gorostiagaren libertad klaundicional. Epaile guztik bat izan ezik, esan dute, jokoz kanpo dagoela postal hau. Bat izan ezik. Zein izango zen? Begirako dirudite Pascal osteko kafeak bezain Usai goxoa daukate Nik zurekiko dudana ere Alakoa litzateke Juri, zure kantatzeko moduan Mikel Urdangarinek eta Beyoncék bat egin dezakete hontan, ez? Nola da maia, hola? Indarrekin, pasioak egiten. Operazion Triunfok mina eskin du, Eske hoi ez da bera, hoi zan gora. Baina, opera ere bazegon. Bueno, hoxe da momentua. Amaia, zu hasiko zara, esaiguzu zein den zure hirugarrena, zein den zure bigarrena, eta zein den zure lehenengoa. Bueno, Inigok esan du argi utzi berdet, baina nien hau ados. Flipatu inaizela ni puntuak jartzen, minio ni oso eskuza bara naiz, eta asko gustatu zaizkitenak. Hau esan da, nere hirugarren postuan egongo litzakeena, izango litzaketeke bigarrena. Markorena. Hori hirugarren postuan? Bai, beraz, puntu bat Markoren postalaren. Inigo zuza notario, hemen apuntatu. Baina ez apuntatu. Bigarren postuan egongo litzateke 5. dela nerearena, bai, hori da, 2 puntu beratzat. Eta lehenengo postuan 9. dela Jon Liz. Bai. Jon Lizena Donostiko postala. Beraz, Jon Lizek 3 puntu, nereak 2 puntu, eta Markok puntu bat. Bai. Horain gontan. Vale, Mai, zure txanda. Bai, hirugarrena eta beraz puntu bat, 8. 8. dela Axuri Beltzarena. Hoixe. Bigarrena, beraz, 2 puntu, 9. Jon Lizena, asko gustatzen eta akrostikoa. Akrostiko hori. Hemen ere aztazkenetan egiten ditugu kontzertu akrostikoak. Bueno, tuitzen da akroteketeskiko. Bueno, eta lehenengoa, beraz, 3 puntu niretzat 5. Eskuzindakoa, akuarela, kafearena, asko gustatu zaire. Bueno, nire txanda, niretzat 3 puntu ditu bigarrenak, dala Markorena. 2 puntu ditu 5. Dala... Alderantziz ari zara esaten? Ez, ondain naiz. Vale. Zubiazu. Bere puntuazioa. Vale. Markorena bigarren tokian, 5. 2 puntu. 2 puntu? A ber... Markorena, Mantxo guaz. Osa, 3. tokian, puntu bakarra, 2. Markorena dala. Ez que ez ez hori esan, baina bale. Ez? Bueno, berri du. Esan dezu Marko 3 puntu, eta ez, da Marko puntu bat 3. postuan, baino puntu bat. Argituta. 2. tokian, 2 punturekin, 5. postala. Dala nerearena. Nerearena. Eta, lehenengo tokian, eta 3 puntu beraz, nere sailkapenean, 9. Dala Jon Lizena. Falta zaigu Juriren puntuazio. Nik 3. postuan Jon Lizena, beraz puntu bat, Jon Lizentzat. 2. postuan nerearena, beraz 2 puntu nerearentzat. Eta lehenengo postuan Axuri Beltzarena. 3 puntu Axuri Beltza. Eta orain ja galdu naiz eta ez dakitzen bada.
Errepikatu zureak mesedez Goiuri, ze musika bilatzen ari nintzen, da ziru jarri. Puntu bat Jon Lizentzat, Dala, zenbarren postala. 9. 9. 2 puntu Nerearentzat, dala 5. postala, Bai? eta 3 puntu Axuri Beltzarentzat dala 8. Vale, hementxe daukagu asuntoa, a ber, hemen ikusten ditudana da. Markok, dala, 2 dauzka. Puntu bat, gehi 0, gehi bat, gehi 0. Berdin, 2. 5. postala, Ondain nahi zuez, Goiuri? Bai. 5. postala, dala, zeinena da 5. Nerearena. Nerearenak dauzka 2 puntu, gehi 3 puntu Mairen kasuan, gehi 2 puntu nere kasuan, gehi 2 puntu Goiuriren kasuan. Bai. 2, lau, 6, 9 puntu. Wow. Iepa. Eta 9. postalak dala Jon Lizenak, Bai. dauzka Amaiaren 3 puntu, Mairen 2 puntu, nere 3 puntu, eta Goiuriren puntu bat. Bai. Diela 6, 7, 8, 9, hemen ja berdinketa badaukagu. Eta Goiuriren, eta 8. postalak, Axuri Beltza, Axuri Beltza, nik eman dizkiot puntu batzuk. dauzka Maiaren 0, Mairen puntu bat, Inigoren 0 eta Goiuriren 3. Berdin 4 puntu. Gure lauon podiumetan daude 2, 5, 9 eta 8. Ez dugu zalantza hondirik izan. 4 postal horiek Marko dira Nerea, Jon Liz eta Xuri. final nagusian edo murgildu direnak. Markok 2 puntu ditu, 8. postalak dala Xuri Beltza dauzka 4 puntu, Jon Lizek ditu 9 puntu eta Nereak ditu 9 puntu. Gauzak ondo egin ditula zehazte konfirmatzeagatik. 9 eta 9, 18. Gehi 6, 24. Bakoitzak eman baditugu 6 puntu, denak eman da daude. 6 bider lau, 24. Bai. Ba, empate daukagu. Eta hemen galdetute, eta Idoiak ez du puntuatzen? Agian. Zuen jakingo duzu ez zer da bilkizuen Idoiarekin, ze gaur ez da mendik agertu. Nik sortu dut nire ametxetako postala. Dala, aurrekaldean Nerearen marrazkia, berak egindakoa, kafeak akuarelarekin, eta atzekaldean Jon Lizek egindako habanera. Hau, izango litzateke nere garaia, baino 2 dira. Eta zer egingo dugu? Bueno, bigarren kafearen epaimaiaren bilera urgentziazko, premiazko bilera hontan erabaki dugu. Urduri, super urduri da. 2 kafe makina emango ditugula! Barkatu mai. Bigarren makina kafea programa. Bi makina paritu beharko ditugu. Fai ama. Opra bezala sentitzen naiz. Zuretzat kafea, zuretzat kafea, zuretzat kafea. Etxea leiotik bera, oixe etxea leiotik bera. Ai, ama. Ez da gitia entontan kobratuko dugun, baina. Ba, Jon Lizek eta Nereak eramango dute euren kafe makinea, gauza bat, kuadrilla, zoragarriak izan dira denak. Bai. Eta hori bai esan behar dizuegu, kafe hartzera gonbidatuta zaudetela guztiak,
parte hartu duzen guztiek, nahi duzuenean bigarren kafera. Kroketa jatera bazatozte ere, kroketa gure kontu. Baina, garaileak, eta espikatu. Irkikisi, ispikiti, istigitingi. Ez dago tongo, ez dezuelako euki ikuspegi enpresariala, estrategikoa. Ni saiatu naiz, hemen pixkat tongo egiten. Bai? Bai, bida. Guk daukagu Axuri Beltza ituriko entzule bat. Bai, ja, ez agertzeagatik. Inork ez daki bere izena benetan zein den, edo nun bizi den, zein den bere helbidea. Berak irabazi izan balu, kafe makina bidaltzeko, bere izena eta helbidea eman beharko... Jakingo genukeen. Bai, jakingo genukeen. Eta zuek ez diozue punturik eman. Mesedez. Axuri Beltzak esan du. Nere amama katilu gabe, tani kafetera gabe. Bertara joango nintzateke. Bai. Axuri Beltza, zatoz, eta behintzak kroketak eta jango ditugu. Ben, esan dut, eta kubatak axerien postala zer, axerien postala baloratu dugu. Noski. Zenbagarren geratu da. Irakurri dezaket. Ez, axerirena ez, axerien postala. Bai. Hori izan 11garrena ez? Bai, 11garrena. Ba, nire sailkapenan adibidez arkakuxo geratu da. 4garren 20 punturekin eta berdinduta 8garrenarekin. Nerean 4garren 20 punturekin eta berdinduta lehenengoarekin. Ikusten, nerean gelitu da 6garren, baina 22 puntu zitun. Eta nirean Zuela, laugarrena baina askoz gehiago. Bai, puntuazio sona, bai. Axuri Beltzak dio orain anoetan daola. Mesedez, Axuri, etorri. Zatoz eta kafea aterako dugu, kroketa. Eta ez kezkatu, porque batzuk kafetera beste batzuk, baina ni postala gelditu nahi. Eta mairen postala ia ez diak geratzen. Baina benetan eskerrik asko postalak bidaltzagatik. Bai. Ilusio handiz jaso ditugu guztiak. Asko emozionatu gara irakurtzean, ze gauza oso poliak idatzi dituzue. Eta parte hartzea, espero genuena, baino altuagoa izan da. Eta... Ez kenuen uste gehiagik bialduko zutenik postal bat, olako lan hartu beharra, bidali, idatzi, sortu, denetarik egin duzu, eta poz-pozi gaudela, zesango dizuego. Eta horregatik, hain pozi gaudelako, The House from the Window egin dugu. 2 kafe makina bidaliko ditugu, hori bai. Norbaitek bidali beharrean ona jasotzea etornei balin badu, Jon Liz edo Nerea, esai guzue. Etorri. Eta guk 2 kafe makina emango ditugu, baina zuek mesedez, urrengo astean egingo dugun literatura ekimenean parte hartu. Hori da, baina gero kontatuko dizuegu, ze Kontxita Beitia zei dauka. Ertzetatik erdira, atzetik aurrera, zulorik zulo eta barreraz barrera. Emakumeak plazan egin du karrera, izan zirenei esker, gu ere bagera. Kontxita Beitia, arratsaldeon. Arratsaldeon, zemoz. Ondo dazu, hementxe emozionatu gara, luzatu gara, gure postal lehiaketaren finalarekin, ez da gizu ze urduritasunak, ze nervioak, bueno, erotu beharra nebilia, Ja, azkenean galituko zate, kafe aparatoi gabe, gu juten geaneako, Eta orduan, tabernan eskatu beharko dugu. Kontxita, hori ez da gertatuko, lasai, hori ez da gertatuko. Lehenago geratuko gara, argindarri gabe, hori igual, kafe makina gabe ez. Bueno, ikusiko dugu. Beste xomorro zarro horrek ez badin badu alde egiten, kafe gabe geldituko behata. Bai, beharko du lehen bailen alde egin. Bueno, Kontxita, ipatu dugu lehen, aurreko ostidalan ere hortxe utzi zen utela, gaia pixkate airean, eta, bueno, ezagunak behar luketen, eta hain ezagunak ez diren hainbat euskal emakume tarteka berreskuratzea ere helburu izango duzuela, eta horri helduko diozula gaurkoan. Bai, hala da. Prestatuta genuen aurreko ostiraleako, baina ez genuen denborik izan, futbola gendulako tartean. Eta futbola sartzen danea, kitxo, akabo, Oida.
Baina gaur bai, gaur Hori da, helduko bai. diogu. Gaur helduko diogu, bai. Dana bihar ere irabazi bezala atletikek, bihar irabazi bezala atletikek, baino ia jendea lasaixego edo ibiltzen ote dan, pensatzen dut ala izan barko lukela. Bara, espero dugu. Hori espero dugu, eta, bueno, guazen gure lanea ba. Nik adibidez ze emakume gutxi diran ezagunak Euskal Herrian askotan horritu nago, eta nik orduan, bueno, beste emakume batzuekin hitz egiten, eta horrela, askotan komentatu izan ditugu horrelako gozak. Eta alako batean, pandemia hauzi baino pixka balen xego, atera zuten liburu bat. Eta liburu hori da, begira, Euskal Herriko historia emakumeen bitartez. Eta titularen izena da, Baginen. Eta bi neskek idatzi zuten, Zira Crespo, hau katalana da, Barcelona jaioa, eta bestea zan Elena Fiordia. Eta hau, euskotarra, Ortuellakoa da, Ortuellan jaioa. Eta arte ederretan lizentziatua, eta, bueno, hoiek ibili dira, jotake, emakume euskalduna ez ezagun hoiek aurkitu nahian. Eta orduan, bueno, nik hartu de liburu hau, irakurri nun erosinunean, oso interesgarri iruditu zitzaidan, oso jende ez ezaguna agertu zan hemen. Eta orduan, horietatik batzuk aukeratu ditut, ia zer iruditzen zaizkizuen gaur aukeratutakoak. Beste egun bateako ere badaude gelditzen dira 100 piko indik, aukeratu nahi izan ezkero, bai. Baina badaude batzuk oso famatuak izan barko luketenak, baina ez dira izan, bakizute zergatik, ez da, emakumeak ziralako. Hori ba. Bueno, ba. Hasiko gera oso oderki dago hau antolatuta, liburu hau antolatuta, alde batetik daude persona bakanak, baina gero baita ere taldeak. Eta orduan, bueno, nik uste dut ematen diola gauza bakoitzari bere nortasun berezia, ez da? Eta, bueno, ni lehenengotik hasiko naiz, zein aukeratu dedan, eta zergatik aukeratu dean. Alde batetik aukeratu dut persona hau, orain tala 3 urte jakin dutelako beren berri, bere famili guztia Txilera juntzan gerra garaian, eta bera esan Txilera joan, baizik eta Barcelonan gelditu zan. Berak marrazkiak eta egiten zituen, eta arte ederrak ikasi nahi zituen. Eta orduan arkituzun unibertsitate bat, nuz jun ziteken emakumea zalako. Unibertsitate gehienak, momentu hartan, bakarrik gizonezko entzazien. Eta orduan, honek aurkituzun Barcelonan unibertsitate bat, arte ederrak ikasteko, eta emakumea, bezalako, ez zioten inungo arazorik eta jarri, eta, antxe sartu zen. Baina, zein zen emakume hau? Zuek ezagutuko dezute txiki Zabalo, Xabiertxo liburua egin duna. Hori Xabier denok ezagutzen dugu, ez da? Eta orduan, txiki Zabalo, esan bakarrik egiten ari marrazkiak eta ibiltzen zan bere arreba gazteenakin. Eta bere arreba gazteena
bueno, ibiltzen zan, eta gustora, eta egin zituen zenbait kartel, herriko festak eta anuntziatzeko, gero Irunen ere egin zan lehiaketa bat, eta lehiaketa horretan ere irabazle izan zan, eta, bueno, gauza soilak egiten zituen. Zabiertxo marrazkia badakizute ze soilak dian, aurrek egiteko modukoak, ez da, eta estilo hortan egiten zuen berak ere, eta dela pentsatzen zuten, anaiak egiten zitula, ez txikik egiten zula. Baina ez zituen bakarrik anaiak egiten, berak ere bai, ez? Naiz eta berak beti emakume puntu bat eman, eta tarjetan esaten ari zatenean, ni badauke tarjeta bat, eta kafe hartzea juten geranean, berak egindako tarjeta badauket, eta ikusiko dezuten naiz eta Xabiertxo marrazkiak dirudi, eta nola dauken emakumeen puntu batez ere gonak egiterakoan, eta oso polita da, eta aztertzeko ere interesgarria. Bueno, pentsatzen zu nolakoa zan emakuma soia izango zan, beti anaiaren ondoan erabakizun arte alde egitea. Eta gehiago ikasi nahizula, beste marrazki mota edo pintura mota edo beste zerbait artistikoa behintzat nahizula egin, eta Barcelonara jutea erabakizun arte. Bere izena, margolari edo marrazkilari esango nuke nik lehenengo momentuan behintzat, nor nahi zan. Osea, nor nahi. Ez zion ez da izenik ere jartzen bere buruari. Wow. Ez da harrigarria. Bueno, eta nor nahi honek badu izena, tazun bere izena, Ignacia Zabalo. Eta txiki izan Jon Zabalo. Eta Zabalotarrak danak ziren artista, beste anai bat arkitektoa, sekulako etxe derrak eta dotoreak egiten zituen. Donostiko etxe dotorenak ikuste berak egindakoa direla. Pablo Zabalo horrek. Eta gero, beste batzu, marrazkiak, beste kuadroak ere bai, eta horrela denak oso artistak ziren. Baina, berak zeuken nortasun marrazkiak egiteko bezan txikiri hartutakoa, bere nahiakin eitzen zan bera danean betita. Eta orduan, nornai hau Barcelonara juntzan, universitatean hasi zan, eta 28 bat urte zitunean edo, bere txeko portaletik atera, eta bombardak eta batek harrapatu zuen, eta bertan gelditu zen. Eta familiak ez du jakin orain arte zer gertatu zitzaion. Eta ezakiten zer izan zen beretaz. Osea, zer gogorra, ez? Eta emakuma hauek hasi ziranean liburu hau egin nahian, nuna eta arkitu dute artxiboan, Eusko artxiboan, Bilboko Eusko artxiboan, artxibategian, arkitu zuten, jakin gabe zertan, emakuma honi buruz ez dakigu ezer. Eta eta nun jaiozan, odongoa da, begiratzen osten dira, eta bueno, bazeuden, 2 edo 4 Donostikoa zala, Barcelonan ikastena izala, eta kiteo. Besteik ez. Baina, izena jartzen zuen, ez zuen jartzen nor nahi, jartzen zuen bere izena, Ignacia Zabalo. Eta hasi zien, Zabalotar famili hori bilatu nahian Donostin, eta oso zaila egin zitzaien. Ez zuten arkitu Zabalotarrik, Zabala pila bat, baina Zabalok ere badira, beraie dira, eta nik asko ezagutzen ditut, eta orduan, eta horregatik dakit historia hau dana, bera kontatut. Eta jarri ziren beraiekin, historia gile
ez bi hauek, baizik eta beste laguntzaile batek, deitu ziren, egun batean, eta kontatu ziren, bere arrebaren historia. Kaso batean arrebana izango da, beste batzuna izebarena. Anaiak eta oso gutxi ditu, baina hilobak pila bat Donostin. Eta gainera oso artistak eta dira danak ere, eza estilo berekoak. Eta orduan, jakin zuten, nornai deitzen zala, nornai itzepen zezula bere obra guztiak, eta zein izan zan bere ibilbidea. Horiek, hemen jarrita dago, liburuan jarrita dago, ilustratzaileen modua. Eta berak ilustratu egiten zituen. Eta lan egin omezun, arkitu dute gero horren ondoren, ezeruko argian, gero agere aldizkarian, eta jaietako karteletan. Irungo, esan dizuedan bezala, lehiaketa batean ere parte hartuzun, eta gero, Barcelonara joan zanean, han egin omezun, Sil Labari Karin katalanez irakurtzen ikasteko metodoaren liburuaren azala. Eta oso azal berezia eta polita zan. Eta hori da dakigun guztia, bere familiak dakin guztia. Baino, agertu da, 3 hilabete hauetan, bi egunkarietan, eta Donostiko Irutxulo aldizkarian, han agertu da, baina ez dakizute gauza gehienak, dakizkigun gauza gehienak, eta familia dakizkin gauza gehienak, egunkari horietatik, eta batez ere Irutxulokoak reportaia hortan egin zuten benetan gauza askokin, eta bere marrazki asko eta jarrita, eta oraindik ez dira jarri harremanetan, erreportaia egin zuen personakin, ez da? Eta ez dute aurkitzen, edo, nik pensatzen dut, Irutxunika, arabintzat, esanien Irutxulora deitu, eta esango dizute nola arkitu dena, nola jarri harremanetan mutil honekin, mutil batek egin du. Eta baina ikusten da, izugarrizko lana egin zula urte gutxi hoietan, eta pensazatu berak ere bere buruari zer izena jarri zion, ez? Bai. Eta orduan esaten ez du benetan, ze gutxi dakigun horri buruz. Eta bere familikoek ere ezakiten ezer. Hori da, aukeratu dedan, lehenengo emakumea. Kontxita. Alde batetik, bai. Ari naiz konturatzen, emakume bakoitzarekin asko daukagula kontatzeko, eta... Bestekin ez. Kontua da, guk kalkuloak hemen gaizki egin ditugu, postal lehiaketarekin asko luzatu gara, eta ari nintzen pentsatzen, beste bi emakumeak datorren ostiralean landuko ditugula, ze orduan ere Marimi ez dago, esan digu ostiralean ezingo dula. Eta nik gauza bat katu behar dizuet datorren ostiraleako kaia izatea egingo dutena, ez? Datorren ostiralean, badakizu zergatik ez datorren Marimi. Egia da, baino gaur Marimirekin gainera ipatu dugu, akaso goizean grabatuko dugula zuekin, eta hartara gai horri heltzeko aukera izango dugula. Horregatik, nik uste dut, ostiralean konbeni da kutxari buruz itxegitea. Que ia ibiliko da, Ondarri Birun, gero Goierri aldea, gero Berriz bueltan, gero Nafarrora, ia azten da horrela, etengabe. Orain ere ia badabil, baina iparraldean. Kontxita, horrelaxe egingo dugu eta datorren ostiralean bi barru, helduko diegu berriz ere gaur tinteroan utzi ditugun emakume hoiei, baina agortu behar zaitugu pena hondiarekin. Baina ja bukatu behar da, aipature izenak. Ez daukagu denborari, Kontxita, barkatuko diguzu. Urrengoan bi emakume hoiei helduko diegu lasai asko.
Segurazko kutsari helduko diogu. Bai, baina hemendik bitara egingo du hori. Bueno, edo bestela beste ostiral batean. Hori da. Emakumeak hortze daude. Mila esker, Conchita, musi bat. Bueno, mila Adio. esker. Agur. Goiuri aurrikus genezakeen gaur Mike pixkat latita mango zigula, baina eskudatik joaten izaio. Nik uste ez du laloin. Baina tira, txekoranak egin ditu, gonbidatua lotu, gonbidatu interesgarria ekarri, eta bidea lehunduta plazaratu digu, beraz. Den ondo. Amesten jarretu nahi baduzue, balorik ez. Gurekin dugu gaurko protagonista, Ekaitz Goikoetxea Asura Barrena, Gasteizen Euskal Filologian lizentziatu eta lehen 4 urteak, Lazkaoko Maizpide Euskaltegian igar ondoren, azken 10 urteetan Nafarroako hezkuntza arautuan aritu da Euskal hizkuntza eta literatura irakasten. Atarrabian eta Burlatan 4 urtez Euskal hizkuntza eta literatura ikasketa buruz ereginekin uztartu ditu gainera. Txiki-txikitatik izan du hitzekin jolasteko zaletasuna, eta bateko bertsogintzan naiz bertso paperetan murgilduago egon bada ere, bestelako adierazpidek ere jorratu izan ditu 2003an Gipuzkoako bertsolari txapelketako finalista izan zen eta 2005an Horixe saria irabazi zuen. And he gave his wife a fright, casting random spells from off his list. 23 urtera arte adierazpide ezberdinetan dozenaka lehiaketa irabazi zituen eta 13 urteko etenaren ondoren berriz idazteari eman eta azken 2 urteetan besteak beste Basarri sariko lehen eta bigarren sariak 2015, 2016, 2017, Lazkao txiki bertso paper lehiaketa 2017 eta 2018 eta Iparragirre sari ere eskuratu ditu 2005an, 2017an, baita hoien art aforismo lehiaketa ere 2016an eta 2017an hainbat musika talderen abestietarako letrak ere idatzi ditu, Koldo eta Arantxa Iparragirrerentzat, Untza taldearentzat, Garazi Zabaleta eta Aitor Lanasekin batera transformatzen dokumentala zuzendu eta ekoitzi zuen, eta ikasle eta lankidekin anistasunaren eta maitasunaren inguruko maitasunez, mesame, emanaldia, eskolaz eskola eta herriz herri eskaintzen ere aritutakoa dugu. And monster shadowy, permanent and powerful illusions they can see, and he studied with the little flask. Azken 18 urtetan irati arrebarekin batera larunbat goizak Segure Irratiko Itaka literatur saioa gidatzeari eskaintzen dizkio eta isialdia eskuartean naiz hankapean bizitza eta mundua irakurtzeari. Bertsolaria, bertso paper lehiaketetan saritua, aforismoen zalea, Itaka irratsaioaren irrati gizona, dokumentalgile, maitale, naizen kolaboratzaile, letragile, Intujai teatrorekin ama alulurren ere tartean aritutakoa, Transitos liburuan Engeru Maiorrekin ere elkarlan egindakoa, Balio Erantziaken Josu Maratorekin erakusketa eskuartean duena, eta gero beste galdetzen diguten mai, lo egiten ote dugun eta gauz asko egiten ote ditugun. Esan deula mait ziur ez duela loikin, baina nik uste dekaitzek lorik ez duela egiten, ze denbora ez dauka. Ekaitz Goikoetxea Asura Barrena, arratsaldeon eta ongitorri bigarren kafera. Arratsaldeon eta eskerrik asko. Urteek ematen dute gauzak egiteko, baina tira, loari akaso ez, baina bizitzako ez dakit beste esparru batzuik kendu hartzaile, hainbeste gauza egiteko. Gezurra badirudi ere, ez, 40 urte ditut. Eta egunero 8 orduko loa gutxienez ezinbesteko dut. Egia da, lotan ere lanean aritzen naizela, eta kontziente naizela askotan, ez dakit, bertso bukaera batekin edo eratzen banaiz, askotan goizean edo bertsoa osorik egina izaten dudala. Iruditzen zait atsedena eta deskantsua ezinbesteko ditudala sortzeko erez. Ni oso ameslaria naiz eta nire bizimodua eta bizitza ez dut irudikatzen, sortu gabe, ezta? Eta sortu nahi dut bertso bat, aforismo bat, edo irribarre bat, edo unkidura, ez? Niretzat hori gabe bizitzak ez du zentzurik. Lo egiterakoan sortzen duzu edo lo egiteak laguntzen du sortze prozesuri antolatzen eta gauzak bere tokian jartzen, egaitz? Biak esango nuke. Atsedena
garbi daukat ezinbesteko dudala, biharamunean esna eta indartsu egon nadinez, eta aldi berean oso konsiente naiz burua eta bihotza eta izatea bera, lanean aritzen zaidala, ustez lo nagoenean ere. Nik izaten dut mai barkatu, alako, ez da amets gaiztua, baina kantuak egiten ditut, tarteka ekaitz, eta batutan gertatzen zait, ametsetan egon, eta bada loaren etapa konkretu batean, sormena bizi-bizi izan, eta kantuak egiten ditu dala, edo kantuak entzuten ditu dala, eta gainera entzuten ditut kantuaren xehetasun guztiekin, eta haize konponketan biolina eta biola zertan ari diren, eta bateriak ze break egin duen, eta guztia buruan daukat. Baina esnatzerakoan inoizen naiz gai ura guztiz berreskuratzeko, batzutan bai daukat trazaren bat, melodiaren bat hor buruan, baina eta ikaragarrizko mina ematen dit, ez dakit horrelakorik gertatzen zaizun zuri? Askotan gertatu izan zait hori, eta gainera sentsazio horrekin ikeragarrizko bertso saioa egin dekekaitz, eta ez gogoratu ez zer kantatu duzun, baino beste batzutan esnatu eta kuadernoa esku artera ekarri eta gai izan bertsoren bat edo goitik bera idazteko. Eta hori oso ederra da. Justo arratsalde honek, justo hori aipatu nahi nuen leno, gaur bezalako eguna jaio zen Roland Topor, leno aipatu deu, Teatro Paniko sortzailea, Rabal eta Jodorowskiren batekin. Jodorowskik aipatzen du, amets konstientea, askotan ametsetan gaudenez, gero gaitasun hori berreskuratzeko edo hartzeko edo azteko prozesu kreatiboren bat. Esna gaudenean, existitzen badira soños da meiga edo sorginen ametsak, lotan gaudenean ere existitzen dira horrelako etapak nun amets konstiente hori esker sortu dezakegu izugarrizko gauzkak. Bai, nik gainera hortan sinisten dut, niri askotan galdetzen didate nire sortze prozesua nolakoa den edo gauerakoan, lotarakoan, kuadernoa, mesanotxearen gainean izate ote dudan, eta nik adibidez bertso sortak lenda bizi buruan idazten ditut guztiak, 8 edo 10. Konfiantza izugarria dut nire buruarengan, edo behar bada alperkeriare izan daiteke, ez dakit. Baino, bai, lenda bizi buruan osatu dena, eta gero idatzi. Eta gainera askotan, esaten dudana da, azten baldin bazait, seinale hainona etzela. Ze ona. Bai, ostras. Identifikatzen naiz prozesu horrekin, nire bai, esartzen nahi zenean idazteko, ja oso lotuta dago nire buruan idatzi nahi dudana. Nahi pasatzen zait, kontrakoa ez, baina nahi dena azte zait, eta igual norbaitek esateit, bale, hau esango izut, nahi zu apuntatuta, ni ez guatuko nahiz, eta 5 segundu barru, ostras, zertzan... Idazkaria behar. Eta behin da berri zakatxe berdina. Bai, pasatzea askotan maite dutekin, gaur ere abiatu dugu saioa, maite duta botatzen, eta noski, goiurita biok egunero gaudemenek, eta maite duten faktoriak batzutan bere grebak izaten ditu. Beraz, alako, gordelekutxo bat izaten dugu, bertan maite dute bakap moduko batzuko laukitzeko, ez bada ezpadakoiek. Eta orduan batzutan gertatzen zaigu. Ostras, maite dut bururatu zait, eta bata besteari esan, gero gogoratuko ez panintz, hause da. Eta gero iritsi momentua, eta ez bat eta ez beste ez gogoratu. Bai, ez daukagu... Lotxik. Bueno, eta memoria negirik. Adin izango dago juri zuari zara da honek urteak betetzen. Memoria pixkatingo dugu ekatzen bizitzarekin. Ondo da. Ni badakit, bai genetikoki, bai nemetikoki, kulturzale txiki-txikitatik, batez ere literatura, poesia, noiztik sentitzen duzu zure gorputa, ni poeta izan nahi dut, nik idatzi behar dut. Konstienteki, seguraski, ez dakit, 8, 9, 10 urterekin edo, ikusten nuenean, sortzen nuena gaizela beste batengan eragiteko, ez? Egia da, lehendabiziko hazia edo jaio nintzenetik hasi zela ere iten, ez? Eta batez ere, nere gurasoak, ez? Ni txiki-txikitatik, ezia izan naiz kantuen artean, kontuen artean, nere gurasoek, aitak bereziki, gauero kontatzen zizkidan ipuinak, ez? Eta zortea handia izan dut, 4 urte gazteagoa den arra bat izatea, azken batean, 8 urte bete arte
gauero, ez? Entzuten dituelako ipuinak, lehendabizi niri bakarrik kontatzen zizkidanak, eta ondoren bioi, ez? Kontatzen zizkigutenak. Eta gero, egia esan, suerte handia izan dut, ez? Bertso eskolara ia nahi gabean, inguratu nintzen 8 bat urte nituela, eta hori ere oso polita da. Orduan, ez dakit, 2., 3. mailan nenbilela, irakasleak eskatu zigun ipuin bat idazteko, ez dakit, nahi genuenari buruz ote zen edo, gogoan dut etxerri baten ingurukoa zela, nik idatzi nuena, eta nik bertso forman idatzi nuela. Eta andereñoari atentzio eman zion, ez? Eta hurrengo batean ere antzeko proposamenen bat egin, eta nik ere antzeko zerbait egin. Orduan, gurasoi komendatu ziren, ez dakit, hau gertatzen da, eta zuen semeak bertxotarako joera edo badu, bertso eskola bat bada, ordizian, eta behar bada gustatuko litzaiok, eta alaxe inguratu nintzen, asko gustatu, eta gero suerte izan behar da baita ere, ez? Igual gogoratzen naiz 80 bat ginela, orduan, bertso eskolara joaten ginenak, eta bueno, hasi eta gutxira, pixka bat nabarmentzen hasi ginen, zarragoekin kantatzen hasi, garai hartan guretzat erreferente hurbila zirenekin, ez? Aitor Sarriegi, Jose Munduate, eta beti, hobeak direnekin, eta zarragoen gandik, askoz gehiago ikasten da, ez? Zeure burua gehiago behartzen duzulako, eta lehendabiziko lehiaketetan ere, parte hartu nuenetan, saritua izateko suertea izaten duzu, horrek ere motibatzen zaitu, eta bueno, ederra da. Zepolita irakasleek bultzatuta gertatzen direnen olako gauzak, ze ez da lehenengo gonbidatu askotan gertatu zaigu, gonbidatuek kontatzen ni hasi nintzen, edo marrazten, edo ni hasi nintzen musikan, irakasle batek gurasoi esan zielako, nik banuela hor, bestakit behintzat inkietu eta oso politia izaten da gertatzen denen. Gainera, badugu joera bat irakasleak pixka demonizatzeko kontrakoa askotan gertatu izan delako, eta ametsak eteteko, eta aipatu du ez, askatasunez zerbait egiteko, askotan kontragoa izaten da. Zuaitz bat, mendi bat, eguzki bat, bilaino eta baserri bat marraztu, eta hor zurrun umea eukitze hori ez, eta kontrakoa gertatzen denean, eta gertatu izaten da, nik uste gauza ederra dela, nik anekdota bat kontatu behar dut, behin irakasle batek harrapatu nindun ingeleseko klasean soneto bat idazten. Orduan, horrelako da bizitza. Nik batxiergo teknologiko ikasten ari nintzen da, urazan filologa anglo-germanikoa, ingelesa ematen zigun, eta lenguajen, orduan ibiliko ginean, ez dakit izango zen lorkarekin gora eta bera, edo zeinekin genbiltzan, eta ni soneto bat idazten, eta harkarrapatu nindun, eta nire lotxa eta beldurra, gaina bronka otako zitela, eta nik usteari alako aserraino poza eman ziola, eta erdi-irriparatekin esan zidan. Zuk ziten dezu batxirgo teknologiko ikasten. Oraindik, enuen erabaki ingenieri izateari utzi eta kazetari izatea, eta esan zidan. Venga, gorde hori. Gorde hori, inungo sinesgarritasunik gabeko gorde hori bade. Gorde hori edo segidazte hona izan egintzazu. Horrako irakasleak ere aldarrikatu behar dira, badirelako, eta ze ona batzuk bideratu gaituztela, nahi genituen bideoietara, ez mai? Bai, bestela zigortuta biharko Alejandrinok. Eta mal oraino kontatzen ez jakin. Gainera, agian horregatik gaitz bihurtu zen irakasle. Eta agian horregatik gaitzek ere bultzatzen du bere ikaslei sortzeko eta ateratzeko barrun daukatena. Nola sortu zen maitasunez proiektua? Orain Iñigok kontatu denarekin lotura handia du, ez? Behar bada bizitzan gertatu zaidan gauza ederrenetakoa, izan da, orain dela ez dakit 5 bat urte, harrapatu izana, nolabait, ikasle bat euskerako klasean gaztelaniazko poemak bere mailan idazten. Wow. Eta, karo, lehenengo eman nuen agindua ikastetxean izan zen, mai hau ez garbitu mesedez. Eta orduan ikaslearekin hizketan hasi nintzen, ikasturte hasiera zen, eta ez nuen askorik ezagutzen, eta galdetu egin nion, idazteko zaletasunik baote zuen, idazten ote zuen, ea partekatuko zuen berak idazten zuena, eta askori harrigarri egiten zitzaion hori, ez? Eta euskerako irakasle izan da, eta erderaz, nik sormena maite dut, eta sortzen duenak hizkuntza batean, bestean ere ondo sortuko du, edo erakarriko dut. Iritsiko da sortzera. Erakarriko dut, eta bera aske sentitu zen nire klasetan, esaten nion beharra daukazunean
idatzi mailan, mai hori zurea da, gurea da, eta partekatzen baduzu, zu ez ezik gainerako guztiok ere zorioneko ez, eta hortik sortu zen pixka bat ez, 15 urte bakarri zituen, eta ikasturte horretan zehar idatzitako poemekin, liburu eder bat idaztera iritsi zen, argitaletxe batek argitaratua, hori ez da ohikoa, 15 urterekin, norbaitek, ez, bere lan bat argitaletxe baten bidez argitaratu izana. Eta gero, nuen beste ikasle bat, transexuala dena, eta pixka bat bi gaiak eta aztertuz, oso emanaldi ederra osatu genuen, guztia ikasleek eta irakasleok osatua, ez, herriz herri eta eskolaz eskola oso harrera ederra izan duena, oso eroitzapen ederra dut, eta uste dut asmatu nuela eta denok oso oroitzapen ederra dugula hortek. Mikel Legrande eta Olaia Baigorri. Mikel Legrande eta Olaia Baigorri. Gusta zaigu azpimarratzen erreferenteak, eta azpimarratzen bakoitzaren, ez, Mikel eta Olaia izugarrizko lana, nik, privilegiatu hutsa izan naiz, ezagutu ditudalako, eta egia esan, ez dakit, ez detaztuko gaura, ez? Zenbat kontatzeko daukate gazte aditu hauek, ez? Talentu ikaragarria dago gure ikastetxetan, eta nik behin eta berriz errepikatzen dut, Burlatan eta Atarrabian aurkitu nuen bezala, Beasainen ere badagoela, Tolosan ere bai, eta utzi egin behar diegula, eta klasea batez ere ikasleek eman behar dutela. Eta guk lagundu behar diegula, barruan duten talentu hori ateratzen eta bideak zabaltzen eta irekitzen, ez? Harribitxi ugari ditugu, eta askotan beraien sormena, beraien talentua, beraien izatea asko mutilatzen dugu. Eta egia da, eta hala da, ez? Irakasle bikainak izan ditudala, baino bizitzan zehar irakasle asko izaten ditugu. Urte bakoitzean 10-11 ikasgai bigarren hezkuntzan, ez? Eta kontatuko bagenitu guztiak, ni oroitu edo ni markatu nautenak 2-3 dira, eta askotan iruditzen zaigu asko direla. Asko direla, baino aspertu eta nazkatu klasean ere askotan egin naiz, eta hori pena handia da. Maitasunez, Mesame proiektutik, salto txiki bat ematez, hori esker sortzen da transformatzen dokumentala, ez? Garazi Zabaleta, Aitor Lanasekin batera, ez dakit beharrezkoa zan, ez dakit ikusentzunezko batean isladatu egiten ari zinela. Bai, nik uste derrigorrezkoa zala, ez? Egin kontu nik Mikele duela 8 bat urte ezagutu nuela, ikasketa buru nintzen Atarrabiako institutoan, eta Mikele Uarte herritik zetorren bigarren hezkuntza Atarrabiako institutoan egitera, ez? Ni orduan ikasketa buruan nintzen, eta bere gurasoak etorri ziren abuztu amaieran edo, berri ematera edo, ez? Beraien alaba zetorrela gure institutora, eta, kezka pixka bat edo bazuten, transitoa egiten hasi berria zelako, beraien herrian oso harrera ona izan zuen, bai kuadrillan, bai etxean, bai ikastetxean, baino ikastetxean zarrena izatetik gurean gazteena izatera pasako zen, herri askozaz handiagoa, askozaz ikastetxe handiagoa, eta behintzat berri ematera zetozen, ez? Bestetik egin kontu duela 8 urte, Mikeleren familia eta beste bat bakarrik zirela Nafarroan transexualitate egoeran zeudenak. Gaur egun, eta Espainian, duela 8 urte, 50. Gaur egun, 50 Nafarroan bakarrik dira. Wow. Artean etzegoen ez naizenik, ez krisalisik, ez sarerik. Artean etzegoen ia materialik. Nik ere zernekien transexualitateari buruz. Ezertxo ere borondatea ikaragarria, baino formazioa eta informazioa gutxi eta nuena askotan iluna eta zerbait urrutiko bezala, ez, irudikatzen nuen. Niretzat apasionantia izan zen ikasteko bide zoragarri bat,
Baina konturatzen nintzen lagundu egin behar genuela eta aprobetxatu behar zela. Ez zela posible transitua egiten ari zen ikasle bat izan, eta izango ez bagenu bezala klasean izatea, ez? Orduan nik materiala eskatzen nuen hezkuntza departamentuan, eta ez zidaten ezer bidaltzen. Esaten zidaten ez zegoela edo zegoen apurra gaztelaniaz zegoela, eta karo, bera dereduko ikaslea zen. Orduan materiala egokitu egin behar zen, eta ikusten nuen, bueno, ez baldin badago, informatu, dakitenekin egon, eta sortu egin beharko dugu, ez? Eta horrela, ahotsez berdinak bilduz, 40 minutuko dokumental hau egin genuen, ikusten genuelako ikasleen gana bereziki ikusentzunezko formatuak, ez, iristen direla. Eta hor daude, Mikeleren ahotsak, bere gurasoenak, seksologoenak, antropologoenak, medikuenak, eta baita ere, hau garrantzitsua zelako guretzat, Mikeleren transitua oso zorionekoa izan da. Ez du aparteko arazorik izan, bera ere oso alaia da, baino errealitatea oso bestelakoa da, ez? Eta urrutira joan gabe guk behasainen bagenuen Ibaneren kasua ikaragarri sufritu zuena eta jarraitzen duena oraindik zenbait pasarte eta momentu gogor, ez? Basatzen, Ibaneri txistua botatzen zioten, harrikatu egiten zuten, irakasle askok ez zioten klasean sartzen uzten baldin eta takoiak eta soinekoak entzen ez bazituen, eta hori duela 12-15 urte, ez da hain aspaldi. Ez da hain aspaldi, eta guk ertz guztiak, ez, bildu nahi genituen, bai Mikelerena ikusteko posible dela, ez, modu zorionekoan egitea, baina bestea ezkutatu gabe, azken batean orain dela oso gutxira arte, heldu transexualen 42% saiatu izan da bere buruaz beste egiten. Eta datu horiek ikaragarria dira, eta hori ez da ezkutatu behar. Hori kontuan izan da, borrokatu behar da, denen transitoa Mikelerena bezalakoa izan da dinez. Eta pixka bat dokumentalean horretan saiatu gara. Eta beste bide batetik, Transitos liburuan, Aingeru Maiorrek, 25 testimonio okerrez banago, agertzen direla bere liburuan, eta modu berezi batean aurkezten ari zarete liburua, Aingerurena? Bai, oso berezia eta jakin min ikaragarria pizten ari dena, ez? Ondo esan duzun bezala, 25 familiren bizipenak biltzen dira, eta ikusi ez, aldi berean 8 urtetan zenbat aurreratu dugun, ez? Garai, duela 8 urte izatekotan, Mikel eta besteren baten bizipena bakarrik izango genituzken, ez? Beraien gurasoenak, eta gaur egun aukeratzeko, ez? 25 baino gehiago dira familiak, eta 25 aukeratu ditu Aingeruk. Eta iruditzen zaigu, hainbat bizipen hor kontatzen direnak guk ere bizi ditugula nolabait. Hau da, besteen begiradak, besteen begiraden baldintzapean bizitzea denok bizi dugu, naiz eta transexualitate egoeran ez egon. Nolabait bada esaera bat oso polita dena, ez? Besteen zer esangoak lotzen dizkigu zangoak. Ez? Eta norrez da inoiz besteen begiradaren baldintzapean bizi izan, sentitu izan, eta horren arabera jokatu izan, ez? Orduan, egiten duguna da, hor jorratzen diren hainbat gai geuretik landu. Eta nik batez ere berari, edozein galdera egiten diot, burura etortzen zaidana, eta biluzten saiatzen naiz. Eta berak jarri zidan erronketako bat hori izan zen. Biluztu nazazu ekaitz, eta galdetu idatu nahi duzuna. Eta berak ere galdera batzuk egiten dizkit. Eta oso ederra da, jendaurrean, ezer prestatu gabe, bai prestatuta norberak, baino jakin gabe zer galdetuko diogun elkarri, sakontasunetik irribarrera pasatzea, eta Aingeru bezalako pertsona bat, gizon bat, negarrez ikustea zenbait momentutan, barrutik, sakontasunetik, sentiberatasunetik, beste batzutan, amorrutik eta minetik, negarrez ikustea oso ederra da. Oso ederra da, eta jendeari iritsi egiten zaio. Eta segurazki bai, antzeko zerbait gertatuko da, bihar ikusiko duguna Iruran, ez? Balio erantziak, erakusketa, Josu Maroto marrazkiekin, eta erronka bat botatzen dizu, goin dela hilabete batzuk, nun zu hitzen bat jarri behar duzu bere marrazkia bakoitzari, horrelako zeo zer. Eta sortzen da horrelako erakusketa, ez? Eta bihar bisita gidatua daukago Iruran. Hori da, berak urte berriarekin batera, eta ere
gogorra, baina aldi berean oso ederra da. Josuren alaba anorexia prozesu bat bizitzen ari da. Eta urte berri inguru hortan, ospitalean ingresaturik, egon zen 3 astez edo, eta Josu berarekin, ez da? Eta orduan irudiak, giza gorputza, ez? Irudikatzen aritu zen, hilabete osoan zehar. 100 giza irudi marraztu arte. Eta berak urtarri erdialdera edo, hori proposatu zidan. 60 bat edo marraztuta zeuzkanean, esan zidan, ekaitz, irudi hauei, berak ere goga handia zeuken erekin elkarlanean zerbait egitekoa, nik ere bai, berarekin, eta irudi hauek iradokitzen dizutenari hitz bat jarriko zenieke. Eta, ni erronkazalea izan, eta ez esaten ez dakidanez, erronka ederra iruditu zitzaidan, aldi berean zaila ere bai. Bere irudiek asko esaten dutelako, asko irudikatzen dutelako, eta hori guztia hitz bakarrera biltzeak arriskua baduelako. Asmatzen baldin baduzu oso ondo, baina asmatu ezean kale ez, bale edo kale. Baina, berehala xamar ikusi nuen, nondik jo behar nuen, eta bidea izan zen euskera eta hizkuntza biluztea. Bilatzea hizkuntzan bertan baliabideak, ez, bere erraietara sartuta, baliabideak irudiek irudikatzen zutena aurkitzeko, ez? Eta nik ere nere buruari erronka horixe jarri nion. Askotan esaten da irudi batek 1000 hitzek baino gehiago balio dutela. Eta nik frogatuta demostratu nahi izan dut irudi batek hitz bat behintzat merezi duela. Hitz bat behintzat. Eta uste dut lortu dugula. Seguro baietz. Hitzik gabe. Baina uste dut ekaitza gurtu horretik hitz batzuk eskatu behar dizkiogula, mai. Bai, gainera berak esan du ez, gauero ipuin bat entzuten zuena txikitan, ez? Hemen ostiralero ipuin bat edo horrelako zerbait entzuten dugu bigarren kafean ere, zakit, zerbait botako duzu ekaitz. Bai, Inigo eta bio, esateko, goiurik nahi du ipuinen bat. Ni nahi zaitzakia. Ez. Ekaitz, egia esan berri jau, bestela jasan gaitz jartzen, eska. Goiuri egia, ipuinik gabeko ostiral bat... Ez da ostirala. Astebura bideratzeko modu txarra izaten da. Egia da, eta batzutan ez balin badago ipuina, zete zer esaten, txintxoa naizelako, baino mikrofonoak itzatzeanen, esatet, gaur ez dugu auki ipuina. Beraz, ipuina edo ipuine modukoa. Ordezkapen modu diferentea badozkagu eta guztiek ere balio dute. Eskolan irakasle batek eskatzen du zerbait eta olerki bat iten badu, ipuin bat eskatzen badu euskalo segertatu. Hori da, ipuina eskatu eta nire andereñoari egin nion egingo izuet, bertsoa kantatu. Aupa lagun gaurta hemen, zuk duzu garrantzia, nor nahi bere biluzian, bada aski jantzia, marotok trazatutako, marren elegantzia, itzen eta irudien arteko distantzia, zuekin konpartitzeko bagenuen antxia, balio erantziaren balio erantzia, balio erantziaren balio erantzia. Ederra. Wow. Eta gainera graduta geratu dago Goiuri. Oida. Nahi edine aldi zentzongo duzu. Perfecto, eskerrik asko. Zezian alan bertso bat binda berri zentzutea. Bai, eskerrik Goiuri bakoitzan ekartzen dizkigu bertsoak, baina gainera bai. irakanekoak, Bai. Bera jaio aurrekoak ere askotan, eta gauza ederrak egiten ditu Ni botxe. jartzen zizkiaten etxen, eta... Eta guztapideraino jotzen dut, Goiuri da zuk guztapide.
Ekait Goikoetxea Asura Barrena agurtu egin barko dugu penaz, baina gaurko saioan eduki mordoa dukagu eta heldu bar diegu guztiei, baina beti esaten dugun bezalaxe. Bigarren kaferako gonbitea oraindik ere egingo diogu, ze asko zukutzeko fruitua da Ekaitz, eta oraindik ere hor utzi dugu, ez? De naranja zuku oso bat egiteko moduko edo egiteko adina zuku. Hor indeun multifrutasen zukuren bat, baina badaukagu fruta bakoitza hartu behar dugu eta zuku atera Ekaitzoa, enziklopedia hutsa dela bai. Ekaitz, mila esker eta nahi duzun arte egingo dugu itzordu hori bigarren kafertarako. Ikaragarri gozatu dut oso gustora eta niretzat plazerra handia da aske sentiarazten dauten pertsonekin aritzea. Eskerrik asko bihotzez. Eskerrik asko zori. Keep calm and bigarren kafea.